Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. San Juan gaua da gaurkoa. Sugarretan izpiritu txarrak erra eta desioak eskatzeko gaua. Askorentzat urteko gaurik magikoena. Berez, antzinako jatorria duen jai garrantzitsua da, ipar hemisferioan udako solstizioaren hasiera dela eta ospatzen dena. Jatorri paganoa badu ere, erdiaroaz geroztik San Juan izena jarri zioten kristau santu batengatik. Askotariko ohiturak daude gaurko eguna ospatzeko. Suaren gainetik salto egin, poltsa batean xentimo batzuk sartu gauerdian, itsasoa murgildu animagarritzeko. Guk gauean horietakoren bat egingo dugu, baina momentuz udaren hasiera beste modu batera ospatuko dugu. Efemeriden errepaso egingo dugu atik zetara. Nolabait ikasturte amaierara hurbiltzen ari gara eta. Argia ez da martxan, sua itzali da, baina sugarrak hor dira. Gaurko egunez Alex Pina jaio zen Nafar gidoigile eta ekoizlea 2016an Vancouver Media ekoizpen etxea sortu zuen eta arrakasta ugari lortu ditu orduztik. Berak sortu zuen hain ospetsua egin den La Casa de Papel telesaila. Begoña Sopelana ere ekainaren 23koa da. Begoña maistra, soziologo eta kooperante euskalduna izan zen. 20 urte eman zituen kooperante El Salvadorren, baina bereziki emakume aitzindaria izan zen lankidetzan. Euskaraz zeizki ez dugu erabiltzen beraz, Daffy, galestar abeslaria, abestigile eta aktorearen urtebetetze eguna da gaurkoa. 2009an sekulako arrakasta izan zuen bere diskoak, baina gutxira desagertu egin zen. Duela 2 urte kontatu zuen desagerpenaren arrazoia. Baitu eta bortxatu egin zutela, eta musika utzi behar izan zuela. Hit the beat and take it to the verse now. Emmanuel Vaugier aktore kanadiarrarek gaurko egunez jaio zen izena agian ezaizu den ezagun egingo, baina telesail ugaretan hartu du parte. Smallville, CSI, Monk, One Tree Hill, 2.5 Men, Charmed, Hawaii 5.0. Eta beste aktore bat, Frances McDormand maitea, aktore estatubatuarrak 3 irabazi du emakumezko aktore onenaren Oscar saria. 1986, 2017 eta 2020an emakumezko aktore onenaren Oscar sari gehien lortu dituen bigarren aktorea da, Katharine Hepburnen atzetik. Fargon berarekin maitemintzen hasi ginen eta Nomadlanden zeharo txundituta utzi gintuen. Eta 1751ko ekainaren 23an Bolivian jaio zen Gregoria Apaza Nina, Aimara herri indigenako buruzagi iraultzailea. Peru garaian Espainiarren aurka egin zuen iraultzan generala izan zen eta hainbat gudutan matxinatuen buruzagia ere bai. 1782an Espainiarrek torturatu eta hil egin zuten. Cherokee eta Cheyenne, irrintzi eta Aiene. Cherokee eta Cheyenne, irrintzi eta Aiene. Zapalduta koloreak, berriro lurrean erne. Zapalduta koloreak, berriro lurrean erne. Eta Juda Sha'arawi edo Joda Sha'arawi gaurko egunez jaio zen Egipton 1879ko ekainaren 23an.
Egiptoar poeta, kazetari, aktivista feminista eta nazionalista izan zen, eta mugimendu feminista egiptoar eta arabiarraren aitzindaritza hartzen da. Pentsa, 1923an Egiptoko batasun feminista sortu zuen. Eta irekin tamalez ez daukagu beste hitzik, Israel eta 2002ko ekainaren 23an Israelek Zisjordania banatzeko arresia eraikitzea onartu zuenekoa. Gaza zerrendan bezala Palestinarrek beren lurraldeen barruan isolatu eta pixkanaka beren lurrak konfiskatuz, nazioarteko justizia paitegiak legez kanpokoa zela ebatzi eta eristeko agindu arren, entzungoregin eta horrengo bi hamarkadetan 700 kilometrotik gora eraiki zituen Israelek. Urte asko pasa dira, baina ara begira jarraitzen dugu, eta orain gatazka areagotu eginda Trumpek Iran erasotu ostean. Una rosa, el teu nom Palestina, el teu nom un vell estel a l'Orient, el teu nom esperança, el teu nom una espina, el teu nom mirall precís que en reflecteix. Alfabetoan aurrera egingo dugu, eta jotarekin, Julia Juaniz, muntatzaile eta bideoartista nafarra da Juaniz. 2017an zinemira saioa jaso zuen euskal zinemari egindako lanagatik. Goya sarietarako 2 izendapen ere jaso ditu, eta 2005 urtean Espainiako zinematografia kritikoen zirkuloko saria lortu zuen El Ciego Gira lanagatik. El Cielo Gira lanagatik. 1980 geroztik muntatzailea da, eta 60 film baina gehiagotan lan egin du. El Ciego Gira oso polita da, bertsio bat egiteko. El Cielo Gira eta El Ciego Gira. Bueno, eta karekin Katie Tunstall, eskoziar pop, rock eta folk kantautorea ere aipatu beharko dugu, gaurko egunez jaio zen. Agian izena ez zaizue ezaguna egiten, baina ziur naiz bere Suddenly I See abestia ezagutzen duzuela. Eta elerekin Londres. Gaur Katie Tunstallek bertan eskainiko baitu kontzertua Royal Albert Hallen izango da, eta oraindik sarrera batzuk badaude. Pena guzkarela iritsiko. Baina aizue, San Juan gaua ospatzeko plan ez dino beha da. Her face is a map of the world, is a map of the world. You can see she's a beautiful girl, she's a beautiful girl. And everything around her is a silver pool of light. People who surround her feel the benefit of it and makes you count. She'll hold you captivated in her palm. Suddenly I see. Emerekin, Maitane Azurmendi Barrio Mungiako margolaria, berak egiten dituen erretratuak oso ezagunak egin dira sare sozialetan. 2 liburu argitaratu ditu, Azken Bidaia eta Bihotzen Taupadak. Zorionak, Maitane? Zorionak. Enerekin Nikola Zalduegi, ojanguren euskal aktore bilbotarra. Txikitan zenbait film laburretan agertu zen, eta 15 urterekin zigortzaileak filmean parte hartu zuen. Bere azken lanen artean, Gernika filma eta A3 Median 45 revoluzionez telesaia daude. Goazenen ere aritu izan da. Eta horekin Oliver Smithis gaurko egunez jaio zen, badakizuen orden, Estatu Batuar nazionalizatutako britainiar biokimikaria Mario Capecchi eta Martin Evansekin batera jaso zuen 2007ko medikuntzako Nobel saria, embrio ama zelulekin egindako aldaketa genetikoak eragiteko lanagatik. Zaigu bizkor, egia esango izago, abenduak 19 ditu, gaur ez zaitut deitu, txiste bat musu bi pantailan, komete la vidaren bat, disfruta de la vida, chaval. Zure abukatu da, Bob Dylan ikusi genuen.
Dylan ez, gaurko egunez hiltzen Pete Quaife ingeles musikari eta artista The Kings taldeko sortzaileetako hain zuzen ere 2010an zendu zen gaurko egunez. Russell Mulcahy zinema zuzendari australiarraren urtebetetze eguna da gaurkoa baita ere. Azken urteetan Teen Wolf edo 13 Reasons Why bezalako telesaien ekoizpenetan parte hartu du. Eta berak zuzendu zuen Video Killed the Radio Star bideoklipa MTVk eskaini zuen lehen bideoklipa hain zuzen ere. Estua Sutcliffe Britaniar margolari poeta eta The Beatles bandako hasierako baxu eta piano jolea 1940ko ekainaren 23an jaio zen. Eta gaurko egunez 2007an The Rolling Stones taldeak kontzertu bat eskaini zuen Anoetan. Estadioan, ez Gipuzkoako herrian. A Bigger Bang izena zuen urte hartako birak. Vinton Cerf, estatu batuar programatzailea eta interneten aitzindari ere, gaurko egunez jaio zen. Wilma Rudolph ere gaurko egunez jaio zen, estatu batuar atleta izan zen, azkartasunagatik nabarmendu zena. Esprinterra zen, olimpiar joko bakar batean 3 urrezko domina irabazi zituen lehen emakume estatu batuarra. Eta isarekin Liberty isa taldeko Jessica Sim gaurko egunez jaio zen 1980an, bereziki arrakastatsuak izan ziren Ingalaterran. Eta 1970ko ekainaren 23an jaio zen Jan Tiersen, britainiar musikagilea. Behar bada mundu mailan bere musikalen artean ospetsuena Le Fabuleux d'Eugène d'Amélie Poulain filmerako egindako soinu banda izango. Eta zetarekin, zer esango dizugu, zalaparta, horixe egingo dugu gaur, baina horretarako gonbidatuak ere behar ditugu. Bai, eta lehenengoa Josune Belez de Mendizabal izango dugu, eta San Juanak izango ditugu berekin ardatz. Kaiak Basque Countryko lagunak datoz, izan ere, saio denetik, bigarren kaferen lagunak izan dira, Aitor Goikoetxea eta David Perez. Katxalin Arizmendi eta Joanes Altxu izango ditugu, proiektu berri bat orkestera datoz, ipuin, sorta berri bat. Ekainako 23 ditu, entzule, eta astelena da, ongitorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, June Romatet Ibarguren egunon. Astelenon. Eta zuekin bueltan dago Juri Ezeiza Arandi egunon. Egunon. Ondo altzara? Hobeto. Hobeto? Ondo ez, hobeto. Hobeto. Bueno. Izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1006 du. Ekainako 23 goizak 10 eta 20 hemen 3, urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Trago bat hartu Goiz xamar da oraindik Dena dago zabalik Aspaldiko partez Gurea da jaua
non ibili nahi duzu. Horrelaxe ibili ginen atzo batzuk, azken tragoaren kudeaketan, aipatu dut, ezkontza izan genuela, Bitxia da, igande arratsalde batez, oso bitxia. ezkontza izatea. Eta ezkontza ere bitxia zen. Munduko txoko askotako jendea bildu zen, inorrena etzen toki batean. Ze ezkongaien lotura Euskal Herriarekin bada, eta lotura hori ziurrenik indartsuen askoitean dago. Bada familialetik bigarren lotura bat Elizondon, baztanen, baina horreztakit Donibane Loitzune eta Biarritz artean genbiltzan, Gaztelurren, eta bertako etzen inor. Bertan zeuden Kolombiatik, Miamitik, Estatu Batutatik, Kanadatik, Azkoititik, Baztanetik eta beste hainbat tokitatik eta Tolosatik bara iritsi ginenak, eta egia esan ezkontza oso xelebre eta oso berezi izan zen. Naiz kontatzen gauzatxoak, zen ere maite dut asko dauzkat atzokoaren inguruan, baina azteko eta behin maite ditute, oso luze irauten duten lotura horiek. Eta nik duela urte asko ezagutu nuen atzo ezkondu zen Liz, gerora ezagutu nuen bere senar Andres, eta euren semea Noa. Semea jako eskortuta dagoen honetan ezkontza erabaki dute. Baina guk dokumental baten arira ezagutu genuen elkar, nik Liz, euskera eskolak jasotzen ari zela entrevistatu nuen, edo ezagutu nuen Santa Barbarako unibertsitatean, eta ark esan zidan, bere aita txinon bizizala, Kalifornian, baina azkoitiakoa zela. Eta gerora, mikrotik kanpo esan zidan, bere aita gustora hartuko ninduela, eta entrevista egitea joango banintz bari ilusio egingo ziola. Eta alaxi izan zen, ilusioa egin zion, ze bete egin nuen, areke proposatutakoa, Lizek proposatutakoa, bete egin nuen, eta ara joan ginen, nola baite, Luis iruzkiz handia ezagutzera, eta atzo antxe zegoen dagoeneko 86 urte dituen, aratzain lanetan Estatu Batuetara joan zen Azkoitiarra, eta haren baitan, esan dagoa, ezkontza, haren alabaren ezkontzaren baitan, jende xelebru gari bildu ginen bertan. Zein da zure maite duta, June Romateti barguren? Nire maite duta izango da gaur goizean, sarrera irakurtzen hasi naizenean Goiurik ekarri didan, memoriara ekarri didan pelikula bat. Eta da, justu niri irakurtza tokatu zait, Zigortzaileak pelikula. Ez da puripurian saioan emanteko gomendio bat, ze pelikula bera, ez da maravilloso. Nik begiratu dut puntuazioa jartzen dugu gune horietan, eta 2,9 10. Bai, pelikula ez da ona. Baina, bada, nik bastante aurra nintzenean ikusitako pelikula bat, nire anaiarekin ikusitakoa, eta egia da, beti dauzkagunean inguruko jendearekin edo lagunekin konversazioak eta pelikula bat eratzen baldin bada, inork ez duela ikusi, edo baten bat agian sortu zego ikusita daukana, baina egia da, normalean jendeak ez daukala ikusita, eta pelikula da intxarra, beti gomendatzen dugula ikusteko ze parrakotatzeko pelikula bada, egia da daukala, Anegarte buru ateratzen da, Carlos Sobera ateratzen da, badaude pertsona batzuk ez dituzunak espero pelikula horretan. Baina, nire maite duta hori da gaur memoriara ekarri dela Goiurik pelikula hori. Zio, no? Ez horregatik aizu. Eta bide batez ikusi, oso txarra da. Momentu batean nola ondo pasatzeko. Nire pelikula txarra gustatzen zizkite. Talenari ginelen zuten Suddenly I see tiri. Abesti horrek ekartzen dit burura 80ko hamarkadako pelikula erromantiko, komedia erromantiko horietakoren bat, ez bat zehazki baizik eta generoa etortzen zait burura abesti hori entzundakoan, eta genero horretan pelikula oso txarrak badaude, baina ze gustora pelikularen kalitate baxu horretan gozatzen duzunean. Bueno. Bai, ados nago. Zizili geratu zaretze, esan banu stokit, esan izan banu zela katakumeak kakatu egin behar dira. Ara, ez. Guztiz kontrara erabat ados nago esan zunakin Goiuri. Vale. Neri ere gaina oain esatezula bestiako goratzit, pixkat, horretara erametan. Estilo hori da bai. Zein ez zure maite dut, Goiuri? Maite dut ez daukat. Ara. Bai, egun asko, etorri gabe, eta maite ditudan gauza asko
aipatu ditzaket, baina ez, gaur maite dut eza. Eta badakizu zer, bueno, jarraitzen ari zarete koldo hauzia, eta, bueno, PSOE, eta, Bai, eta zertxo korrupzioa, eta, bueno, ba, kontu honetan guztian, bueno, gauza asko daude, ertz asko dituen gai bat da, baina azaleratu den gaietako bat da, bueno, politikari hauek prostitutak kontratatu zituztela, edo badagoela hor, putekin zerbait, ez? Eta orduan, albisteak atera direnean, Twitterren, behintzat, Instagramen ez dut ikusi, baina Twitterren berriro azaleratu da duela urte batzuk oso ezagun egin zen audio bat. Noizean behin egiten dira ospetsu WhatsApp bidez audio batzuk, ez dakit non parrandan dabilen gaztearen audioa, edo Feliz Halloween esaten zuen emakumearen audioa, duela urte batzuk oso ospetsu egin zen, viralizatu egin zen audio bat gizon batena, bueno, gizonak deitzen zuen, hau da, zentralita moduko batera eskatuz telefono zenbaki bat eta helbide bat. Eta esaten zuen, nahizuela, putetxe batera joan nahizuela. Eta audioan igertzen da gizona mozkor dagoela eta deitzen duela, ez dakit gaur egun existentzen diren, baina lehen bazeuden, ez? Zentralita horiek, eta zuk esaten zenuen. Iapaindegi bat nahi dut, non dago eta telefonoa mesedez. Beak deitzen zuen esateko, putetxe bat nahi zuela, eta gizona mozkorra zegoen, eta orduan hasten da, txisteak egiten. Eta orduan, viralizatu zen audio hori graziosoa zelako, ez? Nola esaten dion, deia egiten duenak, deia hartzen dionari esaten dion, etortzeko berarekin, dena ordainduta dagoela, berak ordainduko duela, eta etortzeko, eta putetxe batera joango direla. Eta viralizatu zen, barregarria delako. Eta agian, egiten ditu txisteak, eta agian, umoretik hitz egiten du, baina audio horretan, momentu batean, esaten dio, ¿dónde están las putucas que la voy a reventar? Eta jendeak elkarbanatzen du audio hori, esanezko, bida urtiste hau, tipo mozkorra hau, jajaja, zer grazioso dagoen, baina entzuten baduzu, esaten duena, ez dauka graziarik da, gizon bat mozkorra dagoena, nahi duena putetxe batera joan, bere egoera horretan joango dena, eta nola dirua daukan nahi duena egingo duen, ze hori ere esaten du. Eta esaten du, zulo guztietatik emango diola emakumeari, eta esaten dio telefono hartzen duenari, tortzeko lasai, berak ordainduko duela, ez? Eta orduan nola ordaintzen duen, ez da ezer pasatzen, eta pena eman dit berriro viralizatzak, ez? Audio hori viralizatzen ari dela ikusteak, segulako pena eman dit, ze egia da, nola umore kutsua ematen dion, deia egiten duenak, jendeak elkarbanatzen duela, esan ez ezela hau da tipo hau, artista bada tipo hau, baino ez. Ze esaten duena oso larria da, eta hemen hau agian ez dakit, ez da ingarrantzitsua, baino zu mozkorra balin bazaude, ezin zara hegazkin batera igo, ez da? Aeroportuan harrapatzen bazaituzte mozkorra zaudela, esaten dizute gizon emakume zuet zaude egan egiteko egoeran, eta ez dizute uzten sartzen. Mozkorra balin bazaude eta joaten balin bazara dentistarenera esango dizute, aizu etorri beste egun batean, horrela ezin zaitugu atenditu. Mozkorra balin bazaude eta joaten balin bazara zure semearen pelota partidura ez dizute utziko frontoian sartzen, ze oztopatu egingo duzu bertan dagoenaren lana. Baina oso mozkorra balin bazaude eta putetxe batera joaten balin bazara beso zabalik hartuko zaituzte. Gainera, are gehiago, beraiei interesatzen zaie zu mozkorra egotea, diru gehiago usteko, eskari itxusiagoak egiteko, lotxa guztiak galduta nahi duzuna egiteko, eta diru gehiago gastatzeko, hori delako garrantzia duen gauza bakarra, ez bertan lan egiten duten emakumeak, ez beraien ongizatea, ez beraien osasuna, dirua da hor garrantzia daukan bakarra. Eta hori xekarri nahi nuen maite dut ezera, ze kontuz benetan zer viralizatzen dugun, kontuz ze txisterekin barre egiten dugun, eta kontuz zen nolako mezuak zabaltzen ditugun, ze benetan ez dauka grazia zipitzik ere, entzutea gizon bat esanez, zulo guztietatik emango diola emakume bati lehertu arte ordainduzkero. Ados, eta zezaia honi
Berrartzea edo... Bai, barkatu. Ez noruntz tira oraintxe. Tira txatera begira jarriko gara Goiurin maite dutez eta aldarrikapen horren ostean erabate berresten dugun aldarrikapena da gainera. Baina egia da amorru puntu bat ere sortzen duen horretan gero koste egiten dela saioari heltzia behar bezala orain. Entzun da daukazutela audioa. Diegu Gaiu, esaten du... Nik ez daukat entzun da. Ez, bueno. Nik Diegu Gaiu horrek sonatzen dit. Aurreko azalpenarekin nintzen ulertzen ari, baina Diegu Gaiu bai. Diegu Gaiu. Diego da telefono hartzen diona, Bai. zentralitan lan egiten duena. Eta orduan, deitzen duenak zaten da nola da zuri izena, eta Diegu Gaiu, eta horixe. Egunon gaztiak diote hemen txatean, egunon, Goiuri, ze pozazu ikustea, azken, aste hontan erreportajea ekainak 28. Zorionak atzoko partez Iker Gurrutxagari, nire maite duta da ze ederra herri olimpiadak antolatzea Zumarragan, eta gu argazkik egiten, zema lan daukagun egun hauetan, baina pozik, aste hontan, Zumarragako alkatea, ze urduri dagoen. Dantza ederra, indiokerrek, haupa egunon, haupa Goiuri edita brokosek, hemendik diote, nire maite duta lagunekin bazkariak egitea. Atzo urtean behin ikusten dugun lagun baten etxera joan ginen, familia osoa bazkaltzera, eta ze ongi pasa genuen piztinan, eta dena egarra. Bai, zuk ez duzu maite lagunekin bazkaltzea, zuk maite duzuna da, piztina duten lagunak edukitzea zure inguruan. Oia, que listo. Por cierto, obeka dator azten agusira Donostiara. Obeka taldea? Bai, obeka. Niri ez ninduen harrapatu. Nik abesti bat oso ezaguna zuten. Ez nik badakit dela talde horietako bat, nik ezagutzen ez dudana, baina oso famatu egiten. Historias de amor, ojos que miran... Bai, bat zegoen hola bat oso mitikoa. Eta zer da, egon dira abestu gabe eta orain bueltan datoz? Ez da iti, ez agertu dira. Nik uste ze mailako holtzetan egon direla urtetan, Espainia sakoneko boloak egiten, eta ez ditugula oso aintzat izan, baina utzi ez da gitu utzi duten inoiz. Txun. Bai, Azken orduko garrantzitsua mentxatean. Indiokerrek dio, guk ere piztina dugu, Goiuri. Hombre, Indioker, ze jatorra, zehar, Indioker, ez dago, zu bezalakoik mundu hontan, zure falta nola somatzen dugun, lasai joango gara gu zu bisitatzera, zu etorri zinen 1000. Saiora gu ikustera, joango gara gu zuri bisitan, eta... Eta Junek bizkotxoa egingo du, edo tarta, edo gaietak. Pero bueno... Ba, Josune Belez de Mendizabal volatilizatu egin dela baliatuta, nik maite dut pixka bat luzatuko dut. Hortxe ez dagoen eta... Bai, baina arazo teknikoak izan ditu. Hala ere nahi nuen maite dut pixkat garatu, Maite dut, esan dut, igandeko ezkontza batera joatea gauza xelebrea dela. Igandeko ezkontza batera joatea bakarrik eta inor ezagutzen edo oso jende gutxi ezagutzen duzun giroan ere, pixkat xelebrea da. Norbait ezagutuko zenuen, gonbidatuta balin bazaunden. Ba, inoski ezkongaiak, ezkongaietako baten gurasoak, eta azkoitiko pare bat neska bat pixkat gehiago, da bestea, inoiz, etorri direlako Liz eta Andres ezkongaiak Euskal Herrira, eta hortik azkoitiko jende batzuk ezagutu ditudalako. Asko zineten? Ez, ezkontza txiki xamarra zan, ez dakit 50 lagun izango ginen, eta gainera ni iritsi nintzenean 6etan zeremonia hasi, eta hor 20 piku izango ginen, da esan, ostras, hau oso ezkontza pertsonala da, eta, pesantxe begiratzen nuen, eta pentsatzen nuen, horiek izango dira honen gurasoak, hemendika, eta bestea, eta honek horren antza dauka, nahiak izango dira, eta, pixkat galduta zaude, eta maite dut konfiantza hori, jakiteko joango dela aldatzen egoera. Zezut, zauden momentu batean, hasierako koktel horretan, zure txampain koparekin, pixkat, ez dakit, begira, bata besteari, antxe David jende agurtzen, eta zuk badakizu zure momentua ezkongaiak agurtzeko ere ez dela, lehenengo 2. o 3. hori, badaola jendea zu baino importanteagoa, eta antza biltza, bueltaka, musikari begira, bazauden jotzen horre pare bat musikari, eta gustora, eta gero, kamareroarekin ere mutil gazteola euskaldun bazan, ez dakit, lapurtarra izango zen, eta, txampaina eta bestea, eta, ebili ginean ez baino, zatzen, hola ezkontza luze joango da, eta egia esan, ezkontza aldatzen joan zen, eta pixkanaka joan nintzen, jende ezagutzen, 2. mailan eseri gintuzten azkoitiar pilarekin, azkoitiarrak, azpeitiarrak, eta hande, denetari zegoen, bereziki azkoitia zen nolabaite lotura, eta oso edarra izan zen pixkanaka hori jende ezagutzen joatea eta sentitzea baiatzen dela hain bakarrik, baina hasieran sentsazio hori bazen nuen, eta atzo ezkondu zen Liz, isuzkiza, esan da bezala azkoititik Txinora, Kaliforniara hartzain joandako gizon baten alaba,
eta nik oso modu xelebran ezagutu nuen, eta oso polita egiten zen jakitea, lotura horiek urtetan 12 edo 13 urte berondoago hor jarraitzen dutela. Nik lehenengo aldiz Liz Isuski zantzun nuenean izketan, horrelaxe izan zen. And I don't know, it's very different from here. The culture's very rich. I don't know, I love it out there. I like going there during the summers and spending time with my family. Everyone's very welcoming. Euskal Herriari buruz ari da, And yeah, I love ingelesez. the food. So, yeah. What were you doing in North Korea? My dad's from Ascoita. Actually, you're able to say some things. Okay. Nire izena Elizabeth da, Californiako naiz, urte ditut, euskara gustatzen zait. Very good. Very good. Eta nire aita Azkoitiakoa da? Nire aita Azkoitiako da. Baino txinoan bizi da. Latxe ezagutu nuen Liz, eta ni grabatzen ari nintzen, bere irakaslea Diana, neska gazteiztar bat, orduan Santa Barbarako Unibertsitatean ari zen irakasle lanetan, irakurle lanetan, eta klase hura bukatzerakoan, Euskal Kultura eta Hizkuntzako klasea bukatu zenean, Lizek esan zian izun, eraitari ilusio handi egingo lioke entreizatuko bazenu. Eta nik dokumentalaren grabazioan, banituen egun tonto batzuk horrela, eta hor, 3 egun Kalifornian, Guatemalara joan aurretik. Hau da, Luis Isuski zen. Ez zauen dirui orduan denbora ezetan. Gutxi irazte zan. Torre ginen ardizeta. Eta behietan, eta arrantxoan, eta danien. Ardietan ibili zen urtetan Luis Isuski zen, berandu ezkondu, berandu izan zuen, izan zituen 2 alaba, eta horietako bat atzo ezkondu zen, eta oso graziosa zen ze jende guztia galdetzen zian, eta zuk zein duztu lotura ezkon gaiekin. Nik Liz ezagutzen dute, dokumentala grabatzen ari nintzelako euskerari buruz, eta gaur ja hasten zen, euskera, klaro, eta igual, galdetu zizuna zan, ez dakit, Massachusettseko neska bat, ez? Eta antxe, bai da, euskera, eta, hemen Luis Euskal Herrikoa da, eta karo, bai da. Bola pasan nuen ezkontza guztia, jendeari olako azalpentsuak ematen, baina maite dut hori euskera munduan dokumentalak sortutako lotura hori 12 urte beranduago mantentzen dugula. Gerora Euskal Herrira bisitan etorri direnen, euren senidei bisitan egon izan gara, eta horrek sortu zuen nolabait, ezkontzan egoteko lotura hori, eta oso ederra izan zen, benetan gustura egon nintzelako, eta jendez zoragarria ezagutu nolako, batzuk engainatu ditut gaur Miamitik Tolosara San Juan Su kontzertu ikustera etortzeko, eta ezagutu niten, eta mendik besarka dondi bat, Lizen lengusu txiki izango dira, Elizondoko Baztango Xabi Urko eta Izpea, hiru gazte napar etxeako modukoak, eta santzien daizu, bihargo izen, bigarren kafean zuten hariko gea, hemendik besarka da haundi bat, Elizondoraino, gora naparrak, gora baztandarrak, eta besarka hori zuentzat. Horren bai, Josune Belez de Mendizabal ustut bere ordenagailua nolabaite berrabiarazita, eta arazo tekniko guztiak konponduta, hementxe daukagula, Josune Belez de Mendizabal, egunon. Egunon aizelako, astelena. Astelena nik behar nuen izan, atzo goizeko 3etan, antxe dantzan genbiltzala. Barkatu, baina eskagian Josune ibili da. Hori nahi. Atzo ez, baina gaur ez dakit ze elektro, ez dakit, ipotxak dauden hemendik edo, baina begira, eskatu dit, Gemeleko pasaitza, osea, astelen batean galdetzea pasaitza, osea, izan da blokeatu da, esaten zian ez dakit zer, bua, osea, gero emailera, osea, mobilera llegatu da ez dakit zer, emaiozu baiet, zuzara konfirmatu digo, a ber, benetan. Errespetu falta bada ez da, niri ala iruditzen zait. Errespetu falta bada, astelen batean, zure elbide elektronikoko pasaitza eskatzea. Ados nago. Baina aspaldiko, osea, Gemella aspaldikoa daukat, eta ordenagailuan horrela esan behar dut, eta segurazki, ziberseguritatean aditua den norbaitek esango luke, gaizki egiten ari zara, baina nik badaukat ja instalatuta, nahi dut, ez dut beti sartzen. Ez? Pasaitza. Orduan, klaro, derrepentean esan dut, ze logika erabili nuen duela 20 urte Gmail hau irekitzeko. Ze, klaro, nik pasaitzak jartzeitut logika baten arabera, baina logika horrek, galtzen du indarra denborarekin aurrera egin ala. Ulertzen duzu, ez da? Bai, bueno, pues nere botako izuet, azkar baten nere maite duta, ze lotura zuzena dauka gaur kontatuko dizuedan gaietako batekin, ze San Juanak aipatu duzue, eta horrekin ere abiatuko naiz, baina hori baino lehen esango izuet.
apuntatu hau, apuntatu nere pasaitza bezala, apuntatu. Bizitza bat salbatu dut asteburuan. Zer? Bai. Wow. Txalo bero bat, domina, kurrezkoa, txokolatezkoa, eta nahi duzun zaporeko domina oparituko dizugu. Izan da, goiuri, izan da emozionantea, bueno, nahi bauzue, hasiko naiz gaiarekin, Ze pentsatuko dut, neska, ze egin duzu, igerilekura juntzara eta hor belarren artean norbait egin diozu, zelan da, hori, maniobra egiten dena holan, edo ez dakiz zer, edo bestelakoa, hartu arnasa, bota arnasa, ez da holakoa izan, baina, begira, filme txar bat ere datorkit burura, Superman, beste egunan ere aipatu genuena, eta pixka zerutik zer eta, nik terraza daukat, eta hemen terrazan nengoen lasai asko, ostiralean, geratuta nengoen bazkaltzea juteko lagun batekin, eta berez, beti atzerapen pitintxo batekin nabil, eta bazkaltzen dut iruretan. Zergatik ez duzu eta, txorra bada. Total, bizitza aldaketa honek alteratu zialako egun osoko plangintza. Eta bazkaltzera oso berandu ailegatu ginen, baina merezi izan zuen. Terrazan nengoen, irakurketan, lasai, eta derrepentean, pum, nire ondoan, olako soinu bat entzuten dut, zerbait goitik bera egiten duena, holan plak, blurrean begiratzen dut. Daukat mai bat, holan plastikozkoa, kanpoan egoten diren hoietakoak, eta irekitzen da, ez? Da kubo bat bezala, eta barruan ere gauza gordetzen dira. Eta neukan irekita, orduan, hor kutsabarruan, mai horren barruan, tak, zerbait jauzi zen. Begiratu nuen, eta olako txolarre txiki bat zen, oso ikaratuta, hasi zen holan txioka, eta nira urduri jarri nintzen, eta nire buruarekin hasi nintzen izketan, ai, maitia, zer gertatzen zaizu, nondik eta zer. Justo telatutik jauzi omen zen, eta orduan ni erabat urduri, idatzi nion, nire 14 urteko ilobari, asko maite dituelako animaliak eta holan, eta iaz ere herrian geundela hortxe bat ere bai olako hegazti txiki bat hartu zuen eta zaintzen egon zen pilo bat, eta nik zan zer egingo dut ez dakiz, eta berak esan zian lasai hartu eskuarekin ez dakiz zer, holan esan zian aholkuren bat edo beste, eta gero bazkaltzeko geratutan nengoen lagunari ere deitu nion, eta esan nion, ber, hau gaurko atzerapena justifikatua dago, baina nire terrazan hauxe daukat, txolarre txiki bat, eta ez dakit zer egin. Eta esan zian, jungo nahi zugana, eta baukazu eskailerarik, bai. Orduan, atera genuen eskailera, igo ginen zabaira, nahiko, 3 metro edo, 3 metrora edo dago, osa teliatura, eta ez zegoen kabirik. Ez zegoen ezer, ez zegoen txolarre ama, ez zegoen, eta orduan, berari, lagunari buruatu zitzaion, badago Martiodan, hemen Gasteiz inguruko herritxo batean, badago, animaliak, berreskuratu ez da, suspertu, pixkat laguntzeko dagoen zentrua. Eta deitu genuen, eta esan ziguten, ekartzen baduzue, ze euren hauek hain txikiak dira, ze euren kaxa ezin dira elikatu. Nik ipini nion pixkat ura, pixkat ogi apurrak, baina txiki egia zen. Eta txiokari zen denbora guztian, eta amak erantzuten zion. Baina, karo, ezin zuen hartu amak. Orduan, ara junginen Martiodara, eta han utzi genuen, eta esan ziguten olako pilo bat egon direla azken astetan, eta seguruenik, aipatu genuen, kabirik etzegoen goian, zer raro, seguruenik ama igual, ez dakit, bestelakotan ibiliko zen, eta txorionek salto egin zuen. Osea, beroagatik askok eta askok, salto egiten dutelako sabaitik eta berotzen direlako, teilatuak, karo, kasu honetan zegoen kanelon de bai, hortxe zegoen, ez? Eta nik uste dut bero ikaragarria zegoela, 30 gradu baino gehiago, eta salto egin zuen. Eta Martiodan, begira, jakin banekien, baina anekdota honen kontura, esango dizuet, 1975 urteaz geroztik, hortxe dagoela esan dudan suspertegi edo basa fauna, bertan lan egiten duen zentru hau, Arabako Foru Aldundiarena da, eta bertan daude biologo, albaitariak eta zaintzaileak. Eta, zauritutako animaliak edo laguntza behar dutena jasotzen dituzte,
eta gero sasoi batean, ibiltzen dira hor zaintzan eta ja ondo daudenean berriz naturara itzultzen dituzte. Orduan, esan zian hori igual 10 edo 12 hegazti zeudela, antzekoak, txolarreak, gehienak, jendeak eraman dituenak, eta hor txepillo bat zeudela. Orduan, hartu zuen, esan nion, eske kriston kolpea mandu. Hartu zuen, begiratu zen hola eskuarekin, nik eskularru batekin hartu nuen, kakatzen naiz. Baina, bueno, eta hartu zuen, begiratu zuen, eta ez zaukala ubeldurarik ez ezer, eta esan du, egiten du txio perfectamente, eta hau hemendik gutxira ondo da. Eta erakutsi zigun, hemen daukagu olako leku bat nun beste batzuekin egongo den, guk emango diogu jaten eta edaten, eta ondo daudenean, kaiola irekiko dugu, kaiola handi bat, mini apartamendu bat bezala, eta ibiltzen dira, ez da holan, da tamaino natural gizakiona, holan oso handia, horri biltzen dira joan da etorrian, eta orduan, lo único amarekin zaila izango zuela berriro elkartzea, horrek izugarrizko pena eman zidan. Baina, oso pozik alde genuen gero bazkaltzera, ia 3 erdiak, eta justo momentu horretan ere berden zitzaion nundik, Gasteizko zeruari begira, eta bakizue, Lea Laskarai fabrikak ere zu hartu zuela. Eta, hekatonbe horretan ibili ginen, ostiralean, baina azkenean bazkaltzen ere eman ziguten 3 erdia pasatxo. Eta polita izan zen, benetan baietz. Orain badakit, streamingen bidez jarraitzen gaitu zuenok, ikusteko aukera daukazuen Martio da zentru honetan, Arabako Foru Aldundiak daukan hegazti eta basa fauna zaintzeko honetan, eman ziaten olako poltsa bat, bertan arrano bat agertzen da, oso polita, eta gero eskatu ziaten ere mobila. Zergatik? Ze, hau ez da kasua, ze asko dia txolarreak eta, baina demagun nahi ez aurkitzen duzula zeri bat, edo arrano bat, edo, eta deitzen duzula laguntzeko. Beraiek, behin zaintzen dutela, eta modu basatian edo naturan bizitzeko moduan dagoenean, abisatzen zaituzte, eta egiten dute pixkat animalia askatze hori zurekin batera. Hori ere, kuriosoa da, eta polita, pixkat lagundu duzu. Eske momentu baten nik esan nuen zer egiten dut nik honekin etxean, azkaria genuen, gero azken arrok, gero ez da gizu esan, hemen utziko dut, baina eskerrak deitu genuen eta esan ziguten ez bere kaxa berak ez du urik hartuko, ez du jango, beraz ekarri zazue ona. Eta hola oso polita izan zen, eta orain ez dakit txiribuelta oso makabroa egingo dut, baina hurrengo egunean, juergan ibilita gero, altxatu, atera terrazara, eta beste txolarre bat zegoen, baina oraingo honetan, zegoen, zegoen hilda, eta esan nuen, ama, orain begiratu beharko du zerura beti. Bero, aldi hau dauden bitartean, debili nintzen pixkat beldurtuta, esaten nuen, igual kafean ere jausiko zait txolarre txiki bat, gaixoak, ez. Hori da garrantzituna. Bat salbatu duen. Ikasi duzu zer egin behar den horrelakoetan, egin dituzu harremanak horretan dabilen jendarekin, eta listo. Eta gero, hemen ez da era berri bat ere ezarriko dugu, ez? Zelan da, ingelesez esaten da, it's raining cats and dogs. Igoren ingelesezko esaldi gustokoena. Gizu zera bilinola? Oiuri. Atzera biltzen zenuen It's Raining txatzen da? Hankarpatxo batean ginen, baina kanpoan euriola fuerti xamara hasi zuen, eta anari ginen. Esan dutez, bastandarekin euskeraz, kolombiarekin gazteleraz, estatu batuarekin ingelesez, poliglota total. Talako batean esan nuen, it's raining cats and dogs. It's raining txolarreak. Txolarreak is raining in my house. Holaxe, hori kontatzen dizuet, eta gero, aipatu duzu esarreran San Joan gauari buruz itzin behar dugula, ezta? Bizi noa, ze denborak alde egin dit, pixkat, ordenagailuaren movida honekin, eta gero superanekdota, venga, aurrera jarraituko dugu. San Joan gaua, guk hemen Gasteizen, 2 auzotan ospatzen dugu San Joan gaua, eta horietako batean da Judimendi auzoa. Judimendi auzoa ospakizunetan dago aparte, ze
aurten betetzen dira 50 urte, jaiak hasi zirenetik. Eta oso auzo errebendikatzailea da, oso auzo gaztea bebai, azken urteetan jende gazte pilo badago hor bizitzen, eta, baduka girotxoa, eta komentatuko dizuet ere bai, honetaz aparte, Lakua auzoan ere egiten direla hemen suak, ezta? Baina, begira, Judimendi eta orain egingo dugu apunte historiko bat, lehen Judiz Mendizetaz idazten zen, baina gero ja zuzendu zuten eta nondik dator, euskeraz oso ondo ulertzen den bezala, judutarren mendia zen hau, bai? Bean dago, edo bertan, zegoen judutarren hilerria, 15. mendean, horrela. Eta hortik handatorri zena, baina hau ere bai, eta hau nik gaur ikasi dute, El Polvorin esaten zaio, leku honi bebai, auzo honi bebai edo parke horri, eta hau izan zen, 1853-tik 1900 batera, pabilloi batzuk zeudelako bertan, armak eta alergaiak biltzen zituztenak, hortikan El Polvorin. Niri gauza hauek, toponimia edo pixkat, toponimia igual hau ez da, baina bai jakin nondi datozen izena pilo bat gustatzen zait. Eta honekin batera zer esan, apunte historikoa klik, itxi, eta komentatu gaur San Juan gauan, zuak izango direla 10etan, gero izango direla bebai, bokata jateko tartea, berbena, akerbeltzen eskutik, baina beste gauza polit bat, joaldunen eta momotxorroen kalejira izango da 7:30. Hau oso ikusgarria da, eta ikusgarria izateaz aparte, ez? Soinu hori, niri izugarri gustatzen zait, eta, kalejiran beti dago jende pilo bat, bai parte hartzen, eta bai ikusle. Beraz, egitarau oparoa Judimendi auzoan, euren jaietan, eta San Juan gauan. Baina ez hau bakarrik, komentatuko dizuet ere bai, beste nunbaiten hasiko direla gaur jaiak, nun eta Alde Zaharrean. Zaharraz Arro izeneko jaiak dira hauek, eta, pixka labur bilduz edo, esango dizuet, parte hartzaileak direla erabat, auzokide guztien topalekua dela, autogestionatutako jaiak dira, auzotik eta auzoarentzat, eta auzo harrotasuna aldarrikatzen dutela. Alde Zaharrean bizitzea gustatzen zaielako bertako biztanleei, eta sortea dutelako. 49 kolektibok hartuko dute parte, eta 160 saltoki eta tabernak ere bai. Eta txupinazoa izango da arratsaldeko 6etan, Bollerias plazan, berez da Brullerias, baina holan ere hartzen dute, eta horrela ere aipatzen dugu askotan. Orduan, Bollerias plazan, botakute txupinazoa, eta hortikan ja, kalejira, eta denetarik egongo da, Osea, lekukoa pasatzen dio Judimendi auzoak, Alde Zahar. Komentatu, lagunak eta maite ditugulako, eta hemen zuek ere bai ipuinak izugarri maitatzen dituzuelako, Arabazan elkartearen eskutik, Odei Arregi egongo dela mostrenkan, ipuin kontaketa, helduentzako ipuin kontaketan, eta nik uste orain isilduko naizela, ze auzokide antolatzaile eta ipuin kontalaria den gure lagunak kontatuko digulako hobeto zer eta nola. Bai? Hortxe daukagu ez da, Inigo? Bai, prest dago audioa jartzeko, momentu batean jartzerik dugun, baina... Ez dut esan izena, Jun, baina holako deskribapenarekin imaginatuko duzue, zeinek egingo digun harrera, alde jaietan, ipuin kontalaria. Bai, auzokidea, eta hor buru belarri da bilen. Laguna ere, bai. Gure laguna, haber nor da, nor den. Zan dezagun ba. Heldu dira Gasteizko Sarrazarroko jaiak. Gasteizko aldezar guztia, beteko dugu banderolas, beteko dugu jendez, beteko dugu ipuinez, antzerkiz, kontzertuz, krosez, 10.000 kontu egongo dira. Eta 17. urte honetan inkordatuko dugu, pasioz, baina inkordatuko dugu ere bai. Auzoa hori, jendez beteko dugu, alaitasunez beteko da, nik prest daukat ja aspaldi jositako ZH banderola hori balkoira botatzeko, baditugu ere balkoitiz balkoi botatzeko banderolita txikiagoak, eta kolorez, arrotasunez, parte hartzeaz, eta
eta marmila kontu politekin beteko dugu Alde Zaharra, urtengo 17. urte honetan, eta pozik beste urte batez, inkordatzen egongo garelako, kaleak hartuko ditugulako, autogestioz betetako egitarau oparo bat bete dugulako aurten ere bai, eta seguro nago ni bezala, beste hainbat bizilagunek ere atera dutela banderola, hartu dutela triptikoa, aukeratu dutela gaurko txupinadora joatea, krosera joatea, biharko ipuinetara, kontzertuetara, eta marmila kontuetara animatuko direla ere bai, eta aizue, kalea gustatzen bazaizue, auzolana gustatzen bazaizue, autogestioa gustatzen bazaizue, pasa zaitezte Alde Zaharreko jaietara, eta joaten zareten lekutik joaten zaretela, zerbait topatuko duzue. Beraz, kaleetan ikusiko dugu elkar. Muxu bat, eta gora zarra-zarro. Orain agurtu du, goz geratu da. Muxi hori bueltan bidaliko du Gasteizeraino, eta Josune Belezen Mendizabal ere segituan agurtzen hasi beharko du. Josune, 2 minutu goizeko amikarako, ez da azken mezurik baute duzun guretzat edo gure entzulentzat. Bai, bueno, pixkat nik uste dut harrapatu duzuela, baina inkordatzen hor da bilez, hitz jolasa, korda leku autogestionatua, okupatua zegoen lonja bat Pintoreria kalean, baduela astebete, bi aste desalojatu zuten, eta, hortik handator ere hitz jolasa, ezta, inkordatzen, bai. Olaxe ingo dugu, asteburu eta datozen egunetan, ze Alde Zaharreko jaiak bauka soka, bai, soka, korda, ze politak gertu zaidoan, improvisatzaile, espabilatzen hasi naiz, bigarren kafearekin. Bueno, gente, pues listo, ez dakat gehiago esateko, momentuz, azkenean arte. Zaindu. Agur. Etorkizun beltzean zenbatek izango duen aukera bera, zenbatek erantzunik gabeko galdera. Baina gaur minutu bat gehiegi da, arna sartu, tatzera begiratuko. Dena galdu dela ikorpeta minutu bat, eko alta, buru altxa, tatzera esan jakiteko. Berandu egidera onartzeko. Gehiegi da minutu bat, arna sartuta, tatzera begiratzeko. Leto ez da minutua, buru altxa eta berandu egidela onartzeko. Berandu egidela onartzeko. Berandu egidela onartzeko. Keep calm and bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Entzuleo goizeko amekak eta minutu bat dugu eta bagoaz Bilboko estudiotara azken ordukoaren bila, Itxaso Leon lankide antxe dugu eta Itxaso, egunon. Egunon Inigo eta egunon entzulei ere, iritsi berri zaigun albiste batekin hasiko gara, Lezoko Interal enpresako zuzendaritzak plantillaren herenari eragingo dion enplegu erregulazio espediente bat iragarri du 85 kaleratze ekarriko lukeena. Batzordeak 2 greba egun deitu ditu ekainaren 26rako eta uztailaren 2rako, eta ez du baztertzen greba mugagabera jotzea egoera iraultzen ez bada. Abisuak langileen artean sortu duen ezinegona salatu du batzordeak astelehen honetan komunikabidei bidalitako
egiteko ohar batean, izan ere 85 pertsona zehatz eragingo lieke enplegu erregulazio espedienteak. Gainera, batzordearen esanetan, erabaki oso traumatikoa izango litzateke plantillaren eren bat kaleratzea ekarriko lukeena. Batzordearen arabera, prozesua ez dago justifikatuta, azken urteetan enpresak etekin historikoak lortu baititu, baita dibidenduak banatu ere. Eta eguneko beste gaietako bat, astelehen honetan onartuko du tramiteran Nafarroako parlamentuak koldo auziarekin loturiko ikerketa batzordea abiatzea. Podemos Txibiteren gobernu hauzteko presioa egiten ari da, gainerako bidaideek ere azalpenak eskatu dizkiote PSN-eri Nafarroan eta PSOE-eri Espainian. Aste hau beraz mugarria izan daiteke koldo auzian. Izan ere Abalosek eta koldok gaur deklaratuko dute epaitegian, bestalde Zerdanek 30ean egingo du ikusteke dago ondorio politikoak utziko ote dituen. Eta epaiketa prozesuez ari garela gogora ekartzea duela ordu bete, 10etan abiatu dela Auzitegi Nazionalean Ezker Abertzaleko 6 kideren aurkako epaiketa ongi etorriak direlata. Honen inguruan ere joango gara informazioa berritzen eta azken ordukoa ematen. Trafikoan esan behar dugu duela ordu bete bezala bertan dirautela autopilaketek Abat errepidean, Gasteizaldean eta Madrilera bidean bidelanek sortu dituzte pilaketa horiek errei bat itxi dutelako. Baina gogoratuko dugu atzoko eguneko ez behar bat ere auto erakusketa bateko hainbat ikusle zauritu zirela igande honetan Galdakaon parte hartzen ari zen autoetako batek harrapatuta. Zaurituak ospitalera eraman dituzte. Motor show ikuskizunean gertatu zen ez beharra, Urreta auzoko San Joan jaietan dirudienez ibilgailuak kontrola galdu zuen, biribilgune batean irriste egin ostean eta esiaren atzean ez zeuden ikusleak aurretik eraman zituen. Horixe da azken ordua oraingoz eta 12etan berrituko dugu informazioa. Eskerrik asko bai itxaso Leon, aurrera goaz eta 12etan esan da bezala informazio gehiago, hementxe naiz irratien. Printzesa eder, printzipe guapo, Mari errauskin edota zapo, naranja erdirik etzazu bila, zeu osoa zarelako, zeure begi ez. Txano gorritxu, 3 txerrikumeak edota 7 txumeak umeak garenetik entzun ditugun ipuinak dira, buruz ere konta ditzakegun ipuinak. Badira beste batzuk ordea askotan entzun edo irakurri ditugunak, eta aurrak edo aurrak ez direnak ere, beste mundu batzuetara eramaten dituztenak. Istorioetan murgilduz gauza ezberdinak ikasten dituzte aurrek, edota identifikatuta sentitzen dira batzuk. Izan gaitezen agintzen digu, sarritan gure garuna, izan gaitezkea. Bada, pasaden astetik aurrera, baztan inguruko aurrek beste ipuin sorta bat izango dute identifikatuta sentitzeko, edo haien inguruetako paisaiak ipuinetan izateko. Katjalin Arizmendian duezak eta idatzitako eta Joanes Altxu Urtasunek ilustratutako ipuinek hori baitut ezaugarri. Gure ondare, mintzoa eta paisaia biltzen dituzten ipuinak dira. Idazketa, ilustrazio eta beste hainbat pauso egin ondoren 1545 argitaletxeak argitaratu du liburu hau pasaden ostegunean aurkeztu zuten proiektu berria. Beraz, ipuin hauen horrietan murgiltzeko asmoz gurean ditugu gaur, Katjalin Arizmendian dueza, eta Joanes Altxu Urtasun. Egun honetan etorri bigarren kafera. Egunon. Egunon, eskermile. Bueno, lehenik eta behin hemen bi galdera egiten dira programan, goiurik egingo dizkizue, ez daukatenak elkarrezketarikin zer ikusirik, eta gero sartuko gara elkarrezketan ondo. Bi dira eta orduan gonbidatua bakarrik etortzen denean aukeratu egin behar du, bietako zein erantzun, baina gaur bizarete orduan zuen artean erabaki zeinek erantzungo duen zein. Galderak dira, lehenengo galdera. Nola imaginatzen duzue edo nola gustatuko litzaizueke izatea zuen hileta, zuen funerala? Ea pentsatuta daukazuten, zer gustatuko litzaizueken. Nik jarri dituzten horpegien gatik. Esango nuke, Katjalinentzat ez dela alako galdera zaila gogorra izan, noiz bait bururatu zaiola, eta aldiz Joanes sakatu induzula. Iaia bihotzekoak eman diola. Bale, hori lehenengo galdera. Eta bigarrena, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat. Eta esango balizue, zuen bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut, baina, begira, pelikulan ezin dugu kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Pelikulak kontatuko du, bakoitzaren bizitzako etapa zehatz bat. Etapa izan daiteke aste bat, izan daiteke 2 urte, izan daitezke, dena dalakoa, baina etapa zehatz bat.
Galdera da, ea zein etapa aukeratuko zenuketen, pelikula batean ikusteko. Beraz, orain zuek erabaki, zeinek erantzuten duen, zein? Nik igual emizkoa, Bai. Garbi ze honi. Nik uste dut, eta izango zela pixket, Kapitain Fantastic pelikulako bezala. Komunetik bota gabe, komuneko zulotik bota gabe, baino pixket dola hippie, eta segurazki izango zen baztango mendi batean edo, eta gustatuko zitzaiten erretzia, eta altzuenak kantatzea eta dantzatzea. Holako zerbait. Bai, nahiko hippie. Oso, gustatzen zaigu, apuntatuta. Eta, erabaki barkon banu nire bizitzako pasarte bat edo, izan entzen nik uste haurtzaroa, ez dakit, 3-4 urte artean edola, ez dakit, iruditzen zait hortik igual mamitxo gaizaten alda edo joku gehiago maten aldu haurtzaroko. Bida, ez du jende asko aukeratzen haurtzaroa? Baina, bai, hola pixkate zine kostumbristaren giro horretan, nongotarra zarazu? Nongotarra zarazu? Bastandarra. Bastandarra. Han inguruan mende hasierara joan barko genuke. Ez asko zurrutiago. Mende hasierako bastango giroan, hola pelikula kostumbrista bat osatuko du. Gustatzen zait. Bai, niri bai. Oso ondo. Galderak erantzun da, Junior Romatiti bargurenek baditu gehiago zuentzat. Lehenik eta behin bai, aipatu dut aurreko astean aurkeztu zen dutela liburua, lehenengo galdera hori da, zer moduz aurkezpenetik ze sentsaziorekin atera zinaten? Hasi ginen liburue guztiz ez, osatu baino lehen eta argitaletxekin egun baino lehen eta ezkunuen guzti honen emaitza espero. Orden aurkezpenata izan zen nahiko, aber zatratzen den, aber zerantzun baden, eta hola, egia da, aitzineko 2 asteak edo nire nahiko urduri pastu nituela, eta aurkezpenera aiatuta nahiko, izan zen, iritsi da, jazta, inbar dugu. Eta egia da, jendea gustora gontzela, eta ongi, nahiko ongi atarazen izan zen aurkezpen erdi musikatu bat, eta konten, konten. Bai, niretako bederen kristonarrera izan zuen, jende pile bat urbildu zen, espero ginoen dako, eta bai, arraskonten gaude. Pixka bat hori ikusita eta gero sartuko gara ere aurkezpenarekin eta gaur egungoarekin. Pixka eta zierara joan nahiko nukez, nik eskuartan ipuin badaukat, baina honek ere ideia bat eukiko zuen hasiera batean, nola sortzen da ideia hori, eta, gero sartuko gara nola garatu zen, baina bai, nola izan zenuen ideia hori. Lan honen abia puntu edo proiektu honen abia puntu azten da TFG batean, gral batean, eta, gral bat iteko behar da denbora, behar da urte bat, eta nik berra nuen zerbait politein bar dut, zerbait erabilgarrie eta pixkat sorkuntzatik. Eta, euskara eta literaturan minorra eginda, zerrobe eta ipuin bat edo zerbait dolakoa sortzea. Eta orduen, ni baztango izaki eta txikimendu nahiko sakona edukita baiarai eta horko jendeai, hortik hasten da ipuina iteko asmoi, eta gero ja ipuina bera sortzeko ideia edo hoi hasten da nire osabakepa margolaria zenan 3 paisaietatik, eta, margolaren sail batetik, eta gero berak iten zuen fondo baten gainean olako irudi lerro batzukin sortu paisaiak. Eta orden, idea hortatik espazioa, basoa eta pentsea sortzen dire. Eta gero erranairuek diela esaera zarrak, baztango esaera zarrak, aukeratu, espazio bakotxera hobekien egokitzen zen bat, eta gero historioak ere bai, dire Mariano Izetan ahozko literatura liburu bateko historio txiki batzuk. Eta orden, pixke da ez ezetik hasi baino, pixkate baztango sortzaile eta eragile batzutatik hasi, eta gero hortik historio berriek kontatzeko asmotan. Hasi zinen asmo horrekin eta argi euki zenuen hasieratik ipuin moduan idatzi nahi zenuela, ilustrazioak euki nahi zenituela barruan, gutxi gora berako ideia hori bazenuen orain denaren antzekoa? Bai, egia da pastu dugula urtean zati handi bat, album ilustratuek eta hola behiretzen eta hola, eta orden nahiko argi ez, zerbait ilustratu izan bertzela, eta gaina Joanes edukita ondoan zerrobe ez, eta bai. Joanes ilustratzailea zara, Kaianin zuregan agerturatu zenean hasieratik izan zenuen garbi, parte izan nahi zenuela, liburu honen parte izan nahi zenuela.
Bai, egerran, bai, ez dakit nik uste urtarrila inguruan, urtarrilan komentatu zitela Kaitalinek jarenagotik lagun eginen, eta momentu hortan, gogotxu nintzen proiekturen batean sartzeko, gauza berriak probatzeko, teknika berekin esperimentatzeko. Orduan, pues, bai, hasieratik nahiko argi eduki nuen. Eta ipuin bat aurrentzako dagoenean pentsatuta, nola ilustratzen da, kontuan hartuta ez dela betiko historia txikiren bat, edo badaukala atzetik erreferente mordo bat, nola ilustratzen da horrelako zerbait? Pues, egerran niretako bastante baliogarri izan zen, ze Kepa Arizmendin lanetik abiatuta, ja zuzenean bazagon olako paisaian garrantzi bat edo, eta hortik tiratzea erabaki nuen. Eta hasieratik nahiko argi eduki nuen, ilustrazioak izan behar zutela, nolabait ipuinai testuinguru ematen zioten, edo ipuinak kokatzen zuten ilustrazio batzuk. Eta, pues, paisai batzuk ilustratzen hasi nuen proiektu hau, ipuinak akompainatzeko. Kaitalin ipuinak direla, aipatu dugu, baina zer da barruan topatu dezakeguna, edo liburuan bertan topatu dezakegun historio horietan zer dago? Bira, ez da ipuin, ohiko ipuin bat, batzuk, batez ere ez dutelako igual ipuin klasikoek edo duten antolamendu hori, ez? Pixkate referentzia hartzen dute Mariasun Landan Joldi liburutik, eta, egida badirela, dire 3 historio zela, 3 paisai edo 3 espazio, eta toki bakotxan badago protagonistetako bat, egidan nahiko abstrakta direla, tarde, lehenbiziko protagonista edo toki da Auzako Kaxkoa, eta pixkate protagonista nola sentitzen den kaxko horretara iritsi eta bere bizitza ikusten dola ibertzen modu batean. Gero bigarren ipuina da gehiago kukuek nola ematen dion sarrera uda berri bera hotxakin, eta ez da zuzenki agertzen kukua naiz, baina solasten du lehenbiziko pertsonan eta bai kukue da olako protagonista. Eta gero 3. dire amatxi eta bere biloba, eta gotela elkarrizketa bat igelen arrautzen inguruen. Orden, hola lehenbiziko irakurrita motxak dire, baino egida askatzen dutela berri irakurpena. Batez ere dire, ez da poesia igual, baina pixkate hortik. Bai. Eta, hemen bi ikusten zaituztego, baina proiektu honetan ere izan dira. Pertsona gehiago ez, bertsolariak izan dituzue zuen artean, nortzuk hartu dute parte zuetaz gain? Bai, hori da, hasita ja ipuinen ideia nagusiakin, Joanesekin eta denakin, pixkate esaerazar edo erranairuien segidan, hauzko literatura pixkat gehiago sartzeakin bat, eta pixkatere baztango sortzaile gehiago tokie uzteko, erabaki zen bertsolariekin kontatzea, eta zer eta Malen Altzuart, Alazneon Txalo eta Amaia Lizagoien izan dugu liburuntan, eta plazer handi beti izan da, kriston lan egin dute. Eta, prozesua izan zen pixkat antzekoa, bakotxeia azaldu zitzaizkion zeinak ziren 3 espazio hauek, eta egokitu egerran nahiko aleatorioki eman genion bakotxari bat, eta bakotxak sortu zuen kopla sorta bat, baino nahi doinuen eta nahi moduen bai. Hemen daukagu liburua, kameran erakusteko egia da pixkatzaia daukadalanik, errexago egingo dugu Inigok. Titulua bada begiek zer izanak erran. Zer esan nahi dauka esaldiak berak nola azalduko zenukete? Bai, beira, egia da titulu edo izenburu bezala dela abstraktuare bai, horrek ere ematen dio pixket sarrera bat. Eta, begiek zer, lehenbiziko tarte horrek egiten dio pixket erreferentzia paisaiai, guk zer ikusten dugu, eta izanak erran da, izandakoak, gure baiaren izandakoak errana duela guk ikusten dugun hortan, ez? Eta, pixkate behiratuta ere, badu pixkate esaerazar edo erranairu hoien antelatzeko edo, dela zerbait, koma eta gero ondokoa. Orden, pixkatere hortik eta bertze erranairu sortzeko ere bai. Jailin, zuk aipatu duzu ez, zuen Jesus Bastanek berak badaukala presentzia proiektu honetan,
Joan, ez zuretzat ere suposatzen dut izango zela erreferentzia bat bertan dituzuen paisaiak, garrantzitsua zen zuen eskualdea edo baiara guztia bertan agertzea. Bai, batez ere, eta bertzean aurkezpenean ere komentatu ginen badela azken aldien bastan exotizatzeko tendentzia bat. Eta bueno, ordu ezen ere bai, bastango jendeak sortzeko liburu bat edo sortzeko materiala, eta pixkat maitasun hortatik, begiratze hortatik, eta goxotasun hortatik, eta uste dugu ere bai, zerbait sortzen den aldiro, sortzen duen pertsona horrek baduela eragin bat, baduela ingurua bigarren ipuinan agertzen dezala loratzeko gaitasun batez, eta bastangoak izaki, zer gutiago bastan zerbait matea ere bai. Joanes, aipatut, paisaiak agian agertuko direla bastangoa suposatzut, hasieran agertzen den sumendia ez dela erreferentzia bat horri, baina hartu dituzu erreferentziatzat inguruan dituzuen paisaiak. Bai, egerran ipuinak aieta solasten dire, baina gero egia da, lehenbizko ipuinaz gain, non personaia principala edo Auza Mendie den, eta hor bai, Auza Mendie da, ilustrazietan ageri dena, paisaian parte dena, eta liberian protagonista principala dena, bertzetan bai hartu ditut oinarritu naiz paisaia horietan, baina gerran ez dute olako partikulartasunik bastanen kokatuko dituzketenak. Eta, esan dugu, proiektu hasi zenuten, parte hartzaile ezberdinak hartu zuen bertan parte, eta hasieratik eukitzen duten argitaratzeko aukera egongo zela, edo bazen proiektu bat zuen idea zena edo, nola izan zen hori guztia? Hasieran ez da imaginatu ere argitaratuko zela, gauza diren bezala ezkinuen batez ere gure lehenbizko liburu da, gure lehenbizko idatziek dire kasi, ez zola, baina bai. Eta gainera ezkinak egun ere ez nola den argitaletxen mundue, nola den literaturan mundu hau batez ere komertzialera eta hola, eta egirran, behin baginuela ideia nagusi, baginuela dena antolatu eta hola, barran ginen, saiatuko gara norbaitek argitaratzen dakun, eta argitaratzen badaku, elegante. Eta kriston suertia eduki dugu Xabitaneko 15-45 argitaletxeak gurekin lanin nahi duela, eta hori superpozik, eta arras eskertuek, bai. Hauekin lana egiteko bidean, nola egin duzu lan, Joanezuk, suposatzen dut eskatuko zizkizutelako, ezaugarri ezberdinak, izango zelako ere agian, esperientzia berri bat bizitzeko aukera bat ere, ez da? Bai, guztiz. Egerran gugan ginen ja proiektua kasi akituakin, eta gero bai imprentak eskatzen zizkigula, baldintza batzuk, liburua inalizateko guk nahi ginen horri lodera zehatz batekin, eta pagogorra, ezakit. Orduan, imprentakin solasean hasi ginelaik, bai moldatu behar izan gintuen, ilustrazio baten bat gehiago egin behar izan nuen, baina egerran, ezakit, niretako arraz baliogarra izan da ere argitaletxeakin zuzenean lehanite hau. Eta lehenengo liburua zuen lehenengo kopia askoetan eukitzen dutenetan, ze izan ziren lehenengo pentsamendu horiek? Eran, ibiligara denboraz justo, eta orduen hortzegunen baginuen aurkezpena, eta, gauza iren bezala, iritsi zen hortzegun goizean liburu, eta aizituen 40 gradu, eta ginen, iritsi ginen, eta izan zen, ze guai, hola izan zen, ezakit. Ni bipin hartu nuen, eta surrealista ezakit, ez du maten reala, ezakit. Hemen, mikroen aurrean baditugu pertsona, gazte, proiektu berri bat aterata, inguruak nola jaso du proiektu hau, suposatzen dut izango zenutela, bai, apoio edo bultzada handia, ez? Bai, egia da, bira, azkenean baiara batean olako herri txikitan iten den zerbait, eta orokorrean edozein ekintzak badu babesan eretako handiago,
Ze, bueno, erdi familia garen ez denak eta olakoak, ez, olako babes infinito bat. Eta irran, igual ipuina hau sortzea eta argitaratze horrek ere olako babesa izan du, bueno, pues baztanein sortu delako, eta badagolako saretze bat ere bai, ez? Igual bertze hiri handi baten ez legokena. Eta egirran konten. Bai, konten. Eta, bueno, pixka bat bukatze aldera, bai, noski jakin nahiko genukela, liburua hemen guk eskubutan daukagu, baina entzule orok eskuratu nahiko balu, nola eskuratu alko luke edo nun erosteko aukera izango luke? Bai, bueno, orain momentu enten, pues hoi, liburu denetan sarri egonen da, eta orain goz, bueno, liburu berriki dugunez eskutan, pues orain gurekin kontaktuan jarriz ere, sare sozialez, edo dena delakoa, pues lortzen alda liburua. Ino bai, sarri egonen da liburute egiten ere bai, liburu denetan. Ba, nik bai, azkeneko galdera moduan edo, eta presiorik jartzeko asmorik gabe, baina hemen ikusita proiektu hau, aurrera begira badaukazute beste ideiarik, badago lanean jarraitzeko asmorik olako zerbaitetan? Bueno, egirran orain goz ez dugu deus burutan, baina, bueno, ez diegu ateak izten deusi, orduan, bueno, eta elkarrekin ongiten dugu lan ere bai, orduan, posiblea da ere etorkizunean bertze bat ateratzea bai. Joanes ilustratzailea da, osak zuk ere izango duzu, ez, aitzina gore bertze proiektutan nik espero dut ere bai, eta, bueno, elkarrekin ere aber zerbait iago egiten dugun, eta, bueno, oraingoz konte bindugunakin, eta ber, gehiago goxatzen dugun, eta berremendik aitzin ere zerantzun baduen, eta ere bai norbaiten dako inspirazio iturri baldin bada, eta gure konten. Ba, Katxalin, Joanes, mila eskerra guztia kontatzeagatik, eta oso ondo doan bide guzti hau. Eta bide batez, Xabi eta Enekori, 1555 lagunei, besarkada bat, bigarren kafeko lagunen eskutik. Tira ba, gure gaurko lagun baztandarrak agurtu ditugu, baina Laister Bidasoa ibaian barrena, baztandik Hondarriberaino egingo dugu bidea. Saiatuko gara bide hori egiten. Kayak Basque Countryko lagunak ere zaitu lago segituan gurekin. Zeama izen doinu hauekin, urrengo minutuak eta bagoaz aurrera.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzen harik Euskal Herrira, egiten nuen lanak lasgondeia askien ganatua zen. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Guk 1000. saiorako bagenuen egin gizun bat Goiuri, baina entzulei esan genien bezala gauza asko improvisatu genituen, txillidalekun, ospatu genuen hartan, eta tartean gauza batzuk ahaztu ere bai. Bagenuen, sari bat edo norbait pixkat lotxarazi nahia, eta ahaztu zitzaigun... Hola, lotxarazi nahia ez? Bai, uste lotxatuko zela. Bai. Vale. Bai, eta nahi genuen saritu bigarren kafearen zozketa zaharrena. Lehenengo zozketa, bigarren kafean egintzena, pirauan ibiltzeko proposamen bat izan zen. Pentsa zenbat lotura festa gertatu ziren bertan. Entrevistatu genuen Angel Cuerdo. 80ko hamarkadan Danubion bera joan zen gure lagun bidaiari xelebrea. Eta pentsatu genuen horrelako eduki baten bueltan entzuleekin pirauan ibiltzeko, baina Euskal Herrian gure Danubio izan badaiteke bidasoa, ze gauza ederra. Eta bilatzen hasi eta antxe agertu zen Googleen. Kayak Basque Country. Eta haren buru, Aitor Goikoetxea. Baina bide alkarrekin hobetu egiten denez, Aitor Goikoetxearen ondoan duela denboratxo bat Daviz Perez ere hasi zen jardunean, eta orduzkeroztik Kayak Basque Country handiagoa da, sendoagoa da, eta gauza gehiago egiten ditu, eta entzulek dakitenen bezala, guk bigarren kafean eurekin askotan gozatzen dugu, 2020ko zozketa hartatik gaur daño, bidasoan behera, itxasuan barrena, iluna barretan Amaia Resende eta Goiuri ez eiza sufritzen ikusten, denetarik egiteko aukera eman digute, baina guk gozatu ditugun horitatik aratagore badaude bestein bat. Eta Kayak Basque Country proiektua gertuagotik ezagutzeko gaur gurekin ditugu Aitor Goikoetxea eta Daviz Perez, egunon eta ongi etorri bioi. Egunon, haupa, egunon. Onartu barra daukat Goiuri, sarien artean bazegola beste bat. Beste bat? Planteatu beren momentu batean, lotzea gehien kosta zaigun entrevista. Hori ere, Kayak Basque Country da. Urtebete daramat Davizekin entrevista hau negoziatzen. Egia da edo ez, Daviz? Bai. Zatin darazoa. A ber, jendea oso liatuta da biela. Ez badaude errekan itxasuan daude, ez badaude Euskal Herrian Murillo de Gallegon daude, gauza asko egiten dituzte, eta orduan, ez da erresa izan, baina azkenean lortu dugu. Homo zaudete bikote? Ondo, bai. Ez, David? Bai, oso ondo. Urduri xamar igual pixkat beti bestela, baina dena ondo. Nabaritzen dut, David, errekan besteok ibiltzen garen bezalaxe, bera errekan ez mikrofono aurrean jartzen dela Urduri. Bai, oeto sentitzen naiz errekan. Bueno, gaurtik helburu bakarra daukagu entrevista honekin, eta da, Goiurik nahi duela kaiak baten barruan salto egin, kaiak crosseko piragüistek egiten duten bezala, eta hortarako baldintza egokienak topatu behar ditugu. Konta da inigok ez didala uzten. Hori ez da zehazki horrela.
Horrela da, zuk esan zenidan ezet. Zu Inigori kasurik ez egin. Zu gurekin etorri eta modu horrez batean egingo dugu. Bale, ani salto txiki bat. Begiak itxiko izkizugu, batean sartu, bota eta jazta. Ba hori ez genukan planteatuta, baina igual hori daukera honena, begiak itxita jutearena. Nik gauzat esango izut, erabat fio naiz errekan, zuek oso kezkatuta ibiltzen zarete, Julen Goikoetxe erandi dabil, noa, eta berzin barradeken da. Ni erabat seguro sentitzen ez beti David eta Aitorrekin noanean errekara. Begiak itxita, zu jauzi egiten jartzearen hau, nik hain garbi ez dut ikusten, ego Juri? Guezgarrak eskatzen beraiekin zoazenean. Bakarri noanean eskatzen zarete. Bakarri jute edo gorrixekin noanean, ez da? Eta jute zanean bakarrik, eta bapatean kobertura gabe zaude, eta hemen ezakigula nun dagoen gure Bosinger, eta... Horiek beste kontu batzuk izaten dira. Tira, Kayak Basque Country 2008an ezagutu genuen guk Aitor, justu pandemia gainera erori, eta hilabete horietan hasi genuelako bigarren kafea, lehenguan 1000 gogoratu genituen, 2008ko apirileko saio haiek, eta saio horietan lehenengo batean izan ginen harremanetan. Artean Kayak Basque Country urte betetxo zuen, 2019an, haze begia, pandemiaten aurretik enpresa bat sortzea ere gauza erra da, baina tira, orduztik ona gauzak asko aldatu dira, pixkanaka azten joan zarete, beste saio batzutan murgiltzen, hori dena aztertuko dugu, baina lehenik eta behin konta iguzun nondik sortzen den piraguismo enpresa bat, edo kayak enpresa bat sortzeko ideia eta behar hori. Bueno, betidanik 8 urtetatik piragüismoko munduan egon naiz, anai arrebako egon direlako. Eta gauzak direla medio, nik ikasketak administrazioa egin nuen, eta horko proiektu ez dela, pentsatu nuen, bakizu azkenean kirola uzten dezunean, pentsatzen hasten zera zertan amaituko duzu, zertan hasiko zean zure lan giroan. Eta esan nuen, nire buruan nuen ikusten dut, ofizina batean edo kanpoan lan egiten. Eta zer dakito beren egiten, piragoan ibili. Saiatuko naiz piraguismoko enpresa bat montatzen. Eta Hondarribiko inguru guzti hori aurkitzen jo nintzen, ezagutzen jo nintzen, eta ikusi nuen oso toki ezin hobea dela horrelako enpresa bat montatzeko. Eta baita ere nire buru barruan ezakit zergatik, esan nuen. Zeu zer montatzekotan, 30 urtetik berako gutxiago, 30 urte baino gutxiago baldin badazkat, eta 28 urterekin, uste, eta zinintzela honekin. Eta hemen gaude. Hemen zaudete. Orain biok zaudete, Aitor eta David, ze David momentu batean, zuk buruan bazenuen aldaketatxo bat, Aragoi inguruan ordu asko egiten dituzu eta Gallego ibaian bera ehunka eta ehunka jetxire egingo zenituen, baina momentu batean izan zen, hemen Euskal Herria pixkat bueltan hurbildu eta probatuko dugu, eta Kayak Basque Country realitate hori ere gustatu zitzaizun eta elkartu zarete. Bai, justo nik azkenean raftingeko munduan aritu naiz askotan, Norvegian, Txilen, Murillon, Aragon esan dezun bezala, eta etorri nintzen Aitorrekin uda bat lanera, eta komentatu zidan, edu nirekin biok mantendu hemen Kayak Basque Country, eta ni, venga bai, eta orain hemen sartua nago. Erabat sartua eta uste dut Aitor elkartze horrek ere mandizuela, labait esparru zabalago batera iristeko aukera, ez nik lehen aipatu dut bidasoa, aipatu dugu itxasoa, zuek bai stand-up paddle, bai kayakean itxasoa, ur lasaiagoa, ur biziagoa, denetarik egiten duzu eta uste dut horrek ere eman dizuela, ez? Inesekin batera ere, pixkate indar bat, gauzak gehiagotara iristeko eta gauzak gehiago egiteko ere, ez? Bai, tipat, kriston zortea izan zen, David kontaktatu zidanean lan egin nahi zuela, probatu nahi zuela hemen Irunen, eta lehenengo urtean oso ondo juntzan, eta niretzako, justo ere beste proiektu batekin hasi behar nintzen, eta ez nintzen ez denera iristen, eta David etorritzenean, ez duen pentsatzen beste pertsona hobeagoren bat, proiektu honetan sartzeko, eta tipat azkenean David Perezek besan duen bezala, urbizitan murgilduta dago azkeneko urteetan, Murillo Gallegon, jende asko ezagutzen du, errek asko ezagutzen ditu, eta erabaki dugu azkenean bakoitzak bere etxeko disiplinan zentratzea, ez? Eta modu honetan, pixkanaka onditzen goaz, ezagutzen, gero eta jende gehiago ezagutzen gaituzte, eta hor goaz. David, bioke bazabiltzate txiki-txikitatik piraguismoaren, eslalomaren giro horretan, lehiatzen, goimaian eta bar, baina onainoko bidean gerora egokitu dira, ez? Formakuntzak egitea,
pirauan ibiltzetik aratago jakin behar diren gauzoi guztia jakitea, formazioak egin, osatu, horregon da ere bide bat, ez? Pixka bat jendearekin lan egiterakoan, norbera bere pirauan ibiltzetik aratago ere badagoena, ez? Bai, azkenean piraguan ibiltzen ikasi genuen oso txikitatik, baina gero jakin, transmititu behar da. Orduan jendearekin lanean eta asko ikasi dugu eta azkenean hori bidaia handia izan da. Aurrek azkar ikasten dute, baina zuek egokitu zaizue hain aurrez garen okin ere lan egitea, eta nolait esateko pakete xamarrak izan gaitezken jendearekin ere pazientzia handia ukitzea, ez? Hori da garrantzitsua, ez? Geroko garagardoak eta bazkariak eta fariak hori da garrantzitsua. Horre askotan aipatzen dut nik, ze jendeak esaten, piraguanen nahi asko gustatzen zaila, bida, sartu Kayak Basque Countryko Instagramean eta bertan ikusiko duzu ikastaro pilo bat daude, hasi berrientzat, itxasoan, errekan eta gauz asko, Murgiluzare eta Aitor oso esparru zabalean, zazkenean, badaude nolabait dualidade bat badago, ez? Udaran badago jende asko hurbiltzen dena zuen gana izan itxasora ateratzeko, Iluna Barrak, Arratsalde Pasak, ez dakitan Labar giroan, Amuitz inguruan, eta oso gauza interesgarria daudelako ikusteko, baita errekara, bidasoa zatitxo bat jaistea joaten dena, eta gero bestalde dago negu guztian zehar, nolabait hori bizirik mantendu behar denaren, eta beste zerbitzun mota batzuk ematearen arteko dualidadea, ez? Zueko oraintxe demoraldi bete-betean zaudete, entzuten ari den honork esango du, ostras, nik nahi nuke pirauan atera itxasora Hondarribiatik eta bar, baina urte guztian aritzen zarete Kayak Basque Countryrekin gauzak egiten, ez da nola kudeatzen den pixkat, gora bera hori, ez? Udaran volumena handia, urtean zehar gutxiago. Bueno, hori azkenean bakoitzaren bizitza filosofiarekin jumar du, ez? Prestego martzera lan egiteko goiztar arratsalde guztia, udara guztia, 3 hilabete, eta gero neguan lasai egoten zera, bai edo bai, jendeari etzaio galako asko gustatzen bustitzea neguan. Baina, duela 3 urte, Daviden sarrerarekin ere, bat dator, bai Gipuzkoako Federazioak eskatuta, eta bai gure formakuntzak eman nahian, gure piraguismoko komunitate bat sortu nahi izan dugu, bai hasi nahi dutenentzako, baina materiala erosi nahi ez dutenentzako, oso zaila delako mugitzea, eta bai piragoa daukatenentzako, baina ez daukatena komunitate txikirik ateratzeko. Eta pixkanaka gauzak ateratzen dijoazte, geroz eta talde handiagoa daude, eta ez du hortan atope zabiltza ere, nahiko paketa hasi zinen, baina pixkanaka ikasten dijoa. Hoi horrela da, Horrela da. Bi gauzak erabategia dira. Oso pakete hasi eta pixkanaka gauzak hobetzen. Horrek ez nahi pakete izateari uzten diozunik inoiz, baina badago hor. David, zuk bazenuen ez, errealitate bat ezaguna dagoeneko, raftinean, Gallego ibaian, nolabait, uzet jendeak ezagutzen duela ez, Maio de Riglos inguru hori, Puente la Reina pasata hor jakara tira beharren, eskuinetara dagoen baiara zoragarri hori guztia. Bertan, gauzantzekoa pasako da, udaran volumen asko suertatzen da, hortean zehar gutxixiago, baina pentsatzen dut hor aldaketa bat ere badagoela, ez, Euskal Herrian batetik raftina egin beharren kaiakarekin, subarekin aritzen zaretelako, espazio geografikoare desberdina da, beste gauza batzuk egiten dira, asko aldatu da zuretzat lan egiteko modua? Ez da aldatu hainbeste, azkenean pixkat berdina da egiten dena eta hemen saiatzen ari garena. Ordu gutxi gora bera da berdina. Hor gertatzen da, hori, udaberria eta udan dago volumen asko, eta neguan Aitorrek esan duen bezala lasaiago bizi gara. Baina nik uste Euskal Herriko eguraldiak Davidi hon egiten diola. Bai. Murion uda oso gorra da. Bero gehiagi egiten du Murion? Bero gehiagi, hemen zoragarria. Jertxea jarri egiteke hemen eta guzti, así que hortik adantzako hori zoragarria. With only two, just me and you. Not so many things we got to do, or places we got to be. Tira, aletuko ditugu pixkat egiten dituzuen ekintza hoiek, eta baita ekintza hoien bueltan dauden kiroletik aratagoko bestelako interesak, ez? Ondartzatik bertatik, Hondarribiako ondartzara doanak orain ikusiko duan, zuen, nola ditu, kontenedore maritimo hitako bat. Hori da, bertan dozenaka piraua, eta han, ekimen pilo bat, asteburuan bertan izan dituzuenak. Itxasora atera. Itxaso ateratzi horretan gauz asko egin daitezke. Eta zuek hor, trebeak zarete bilatzen, ze talde daukat, zer egin ezakegun talde honekin, palei ematea zaratago
goza dezatela paisaia, baina uler dezatela hemen paisaia honen atzean ere zer dagoen, hori lanketa bat egin duzuen nolabait, jasangarria edo den turismo eredu baten bila, ez Aitor? Bai, azken finean nik uste piragüismoak ematen diguna itsasoan eta Hondarribiko kosta guztian, da modu errespetagarri batean gerturatzen gerala inguruko kosta eta inguruko tokiak ezagutzera. Eta hor batipat bi ekintza mota ezberdintzen ditugu, iraupenaren arabera eta esfortzuaren arabera. Orduan hor ja kriba bat egiten dugu, seguntze pertsona datozten, gonbidatzen ditugu alde batera jutea edo bestera. Batzutan gauzarik arrexinak egiten ditugu piragotoaziableekin, irekiekin, eta beste ekintza netzako politagoak urtirago juten gerarako, baina itxasoko piragoekin. Eta hortaz aparte, piragoak alokatzen ditugu. Eta hor azkenean Hondarribik daukan gauzarik garrantzitsuena nik uste dela jaizkibelmendia, eta jaizkibelmendiak egiten digun babes hori itsasoarekiko. Orduan ez eta itsaso zakar xamarra izan, beti dauzkagu edo ekintza ezberdinak egiteko aukera. Horre aipatu ditut, asteburu honetan bertan izan dituzu, hemen agintzen zuen Instagramen ere ikusten nola aiteko ekitaldi edo ekimen bereziak, pixkate jaizkibelgo trabesia, itsas trabesia, eskimota ikastaroak, alor teknikoagoetan ere murgiltzen zarete, David. Badagor nolabait dualidade hori, ez? Edo nork egin dezaken, Aitorrek aipatzen zuen, ez? Piragoa autobaziable horiek, nolabait jendeak ulertzeko hondartze ingurutan alokatzeko izaten diren horiek, ez? Bolkatu edo iraulizkero, piragoak berak ura ustutzen du, ez da zer berezirik egin behar, nahiko seguruak dira, baina hortik aratago ere murgiltzen zarete. Ez dakite zenbaterainoko erantzuna topatzen duzuen, hor baden askotan militantziagatik, ez, piraguismo maite duzue, nahi dugu gehiago erakutsi, baina horrela izango da zaila, jende erakartzea eta gai teknikoagotan edo murgiltzea. Eskenean, zaila da zen, ez da inerreza jen guztiarentzat. Ordu, batzutan batzuk etortzen dira asteburu batean, gero ja 6 hilabetetan ez datozte berriz, neguan oso zaila da, baina, lehen aipatu duen Aitorrek bezala, azkenean komunitate pixkat egitearen helburua daukagu. Eta hori, itsasoan dazkagu kutsak eta urbizietan ere bai. Bidasoak ematen duen indarra, Hondarribian finkatzearen arrazoietako bat Aitor ere hori izan zen, ez? Bai, itsas aldetik ematen duena, bidasoi bai ondondoan, badagune oso egokia nolabait piraguismoarentzat Hondarribia, edo bidasoa inguru horrek eskaintzen duena, ez? Bai, aukera asko ematen ditu, eta gero bidaso aldeak kriston historia daka ere, ez? Eta turistikoki oso erakargarria da, batipat gastronomiaren gatik, baina, baita ere jende bat hor, beste gauza kulturalak edo turismoko turismo aktiboko ekintzak egitera. Eta, itsasoa eta erreka geukitzeak, guretzako kristona bantaia dauka, azkenean gu errekatik gatoz, eta itsasoko ekintzekin disfrutatzen dugu, baina errekako ekintzekin gehiago. Eta horregatik bidasoak ematen dugun aukera ekstra hori, nahiz eta itsaso oso zakarrauki, eta daukagu aukera beste ekintza batera bideratzeko. Lehen izan ditugu hemen, hemen eskutan dugun begiek zer izanak Errankatxali Narizmendi eta Joanes Altxu, bastandik etorri dira gurera eta bidasoak ere oso luzerako ematen du, eta bidaso asko daudela esan daiteke, Aitor, nolabait, bidasoa garaietik itsasorainoko tarte horretan, gauza asko egiteko aukera ematen duelako, gauza komplikatagoak, zailagoak, erresagoak, iaia edonorentzako edo publiko guztiarentzako ibai bat ere bihurtzen dela, ez? Zer nahi ura topatu edo? Bai, zuk esan badako, azkenean erreka luzea da, errekako mugimendu ezberdinek daude, eta bidasoa bai disfrutatzeko baita ere beste modu batzuk daude, ez? Dia berdea badago hortikan, txirrindan edo oinez egiteko, justo nire ama gaina egun hauetan egiten ari da oinez, bia berdeat, eta piraguismoan, ikastaro batzuk egin izan ditugu Endarlatzatik gora, Nafarroko aldean, eta giasan aurtengo gauza berria da lortu egula leheno hasten gian Endarlatzan, eta amaitzen genuen Behobiako zati hortan, eta aurten lortu egu baimena hasteko Endaratikan, kilometro terdi gorago, eta gaina horrekin aprotxatzen dugu kristo zati polita, leheno presa bat bazegoen Endara, norik kendu zuten, eta hasierako kilometrotxoa kainoitxo batetik pasatzen gara, urlaster txiki batzukin,
baina oso poli da tokia, así que... Goiuri, zati hori ez dugu ezagutzen. Ez dugu ezagutzen. No, nik ezagutzen dut, baina bigarren kafe taldean ez dugula egin. Gaina baita ere, padel surfean egiteko aukerak, ez du Goiuri? Goiuri oso piragüista da, Txai nahi dezu horrekin? Hobeto moldatuko nahizela padel surfen pirauan baina. Gauza probatu behar direla, eta ez dakit padel surfean ez baiten aritu zaren, baino hor aukera bakazula esaten dizugu. Padel surfa bazpadaren nuke hartuko. Gu ekipoarekin atea izan gehanean padel surf eta piragua bateratuta, desastre bat izan da padel surfa. Osea, betik uzten ditugu batzean eta bukatzen dugu arrastatzen padel surfa piraguan gaudenek. Beste sentsazio batzuk ematen ditu. Hasi zaitezke belauniko hasieran eta... Noski. Vale, orduan bai. Nik uste, Junek ez duela padel surfean ibili naiz. Nik zutik ezin dut egon. Horregatik, belaunak ez ditu padel surfean ibiltzeko. Nik argi daukat neria piragua dela nik. Padel surfa ez dut egingo. Azkeneko irtera egin genuen horian June txapeldun izan zen, ustez? Hombre, noski. Baina hori egin dezakegu batzuk piraguan da bestak padel surfen, baino elkarrekin denak? Bai. Vale. Goiurinik ez zaitut gero eramango, atzean gelditzen bazte hori argi. Zaino. Ze konfiantza gutxi daukaten hemen zugan, ez Goiuri? Goiuri super ondi biltzen da pirauan, Nik egia esan Amaia ikusi nuen paretaren aurka eta ez Goiuri. Barkatze gertatu zen, gero hori ara joan ginenean, lehenengo aldiz erabaki genuenean bakoitzak bere piragoa izango zuela, eta ez ginela elkarrekin jongo. Zer gertatu zen? Hor ikusi zela. Goiuri ondo jontzela. Amaia gaizki jontan eta Goiuri ondo, orduan, pak horretan akatxan ontzegoen. Ez dizuetenik esango. David, zuk hau etzen nuen bizi izan, baina behin joan ginen, hainbeste gauza egin ditugu zuekin, batzutan tokatu zegoela zurekin ibaian egotea, bestetan Aitorrekin itxasuan, edo joan ginen iluna barbat ikustera, eta piragua autobaziable horietan, hau euskeraz esateko hitzik ere egongo da. Autobusgarri. Autobusgarriak, zango da? Irekiak. Bueno, irekiak. Erraxago. Piragua irekitan da batzuk bikoitzak, eta hola. Eta Goiuri joan zen gure lagun Amaia Erresenderekin. Hemendik muxo handi bat, lezoraino, Amaia Erresenderentzat. Hasi zien bueltak ematen horrela, eta horrela, eta holako batean, iluntzen ari zen, asko ari zen iluntzen, eta ez zegoen modurik. Eta parra batean, baina arnazestu kazinaten, parraren parrez ez, arraunari emateagatik. Ostia, Aitoria izan de, oso berande egiten ari zaigu, eta soluzia topatu genion. Alde batean jute zitzaigun? Denbora guztian. Baina eske, hori baino lehen, bidasoara joan ginenan, bolkatu egin genuen Lehenengo rapido txorretan. Hor jende asko bolkatzen du. Hori divertigarria da. Bai, eta bolkatzen da denerentzako daukagu... Premio bat. Oparitxo bat, ekarri dugu Goiuri. Barkatu? Ekarri diogu Goiuri. Nik honen berrien nuen Goiuri, zindagizut honen berrien nuela. Urrengorako ekarko izugu. Ez lasai, nik ez dut. A ver, Kayak Basque Countryko... Epa! Kayak Basque Countryko kamiseta guapoena. Eken du kaskoak lasai. Gitarrarekin konjuntuan juteko moduan. Goiuri, ja horrekin kayakista profesionala zara. Ya está. Eta hori bai. Eta, sí, igual guapona nezesarra da. Inez hori ere ez daukat. Bakarri jende berexia, ez da? Ez da idon horrentzat. Eskerrik asko, ze guai! Oso guapo da Kayak Basque Countryko kamiseta. Hau beste zalantza bat, Kayak Basque Countryko mertxan hori edonorentzat eskuragarri dago ikastorak egiten dituen jendearentzat, nola dago asuntua? David? Ikastorak egiten dituzten... Jendearentzat. Bai, hobeto. Beraz, animatu behar duzue Kayak Basque Countryrekin ekitaldiak edo gauzak probatzera. Eta gustatzen bazaizue, antxe euren mertxana guapisimoa da. Hor bada olako aztarna bikingo bat zuen logoan egitor. Bai, egia esan logoa Ondarribiko lagun batek egin zian, Maider Ruikoetxeak, ondara dedikatzen da, eta egia esan niretzako kriston logoa aterazun. Nik komentatu nion nola baiten logoan agertzeko Ondarribiko beriztasunen bat, eta azkenean jarrizun bikingoen kaskoa, eta bi arraun, ura olatuak bizarra bezala, eta gero kayakitza kapikua oso polita denez golenan desa, oso ondo geditzen da, nik uste. Oso placer bizuala ematen dit, gainera tipografiak, nola Y-koak eta K-ak, bueno, horixe.
Bai, frikikeriak. Baina... Ederra da, eta honek ere badu, lotura, inize, bigarren kafean entzuleo kontatu dizuegu, Baionatik Hondarribirainoko kosta zati horretan guztian, Donibane Loitzunen, Romardin, Angelun, bikinguen presentzia handia izan zela, eta Bidasoa inguruan eta Hondarribi inguruan ere, eragin hori egon zen, eta hortxo Kayak Basque Countryko logoa horren adirazle. Tira, udara gain gainean duzue, kontatu ditugu, itxasoan, piraguan, padelean, errekan, bidasoan bera, oren gainera endaratik abiatuta, esango dugu pixka bate divertigarriago edo, jolastiago egiten dela kaiak jetxiera hori, zer duzu eskuartean datozen hilabete hauetan udaran jendeak egiteko, aipatzen ari garen hauek, beste egitaldi bereziren bat edo baduzu eskuartean, Aitor, David? Bai, beste zergaldi oso polita izaten da Jaizkibeleko kosta egitea, eta bibakeatzen dugu Erentzineko kalan, pasaitik ateratzen gera, eguerdi atxaldi inguruan, eta aukera ematen dugu Erentzinen gelditu, hor badakizu dela betxu badagola Jaizkibelen oso polita den toki hori itxasotik ikuste dugu, eta behin Erentzinen iristerakoan juten gera paramodurak ikustera. 15-20 minutuko txango bat izaten da, eta dira fosil batzuk Europa mailan konzentrazio handien dagoen tokia. Azkenean guretzako Jaizkibel ikusten dugu kristona beratxa dela zentzu askotan, bai historikoki, bai geografikoki, bai itxasotikan ikusteko, eta hori izango litzateke kintza bat. Gero, Davidek... Urbizitako ikastarak ere egitea, egingo ditugu aurten, 4 ordukoak edo 2 ordukoak, eta hori Bidasoa ibaian egiten ditugu. Justo San Miguelen hor dago korronte erraz batzuk, eta hori ikasteko oso aproposa. Hemen ere pixkat jendeari usatu hartzaio animatzeko deia, ez? Badirudi jendeak urbiziak entzuten du, txuri hori, whitewater delako hori, eta imaginatzen du, ez dakit Instagramen ikusten ditugun, eta, zuek ere egiten ibilizareten, urbizia handiak, volumen erraldoiak, jauziak eta bestelakoak, urbizia askoz modu txiki eta palagoan ere bizi da, ederra da, eta edonor hasteko moduko zerbait ere bada, benetan gogoa balin badauka, jarraikortasun minimoat eman nahi balin badio. Kaso hori bai esan behar dugu, ez? Urbizitako ikastaro bat egitea inoiz gehiago bueltatzeko asmorik ez badaukazu, ez dela hainbeste plana, ez? Horretarako beste ekimen mota batzuk badituzuela, baina donor animatu daitekela maila palean ere hortara, ez Aitor? Bai, azken finean jende guztiei egokitu diezaiokegu kirol hau, eta bai egia esan berez disfrutatzeko jarraipen bat eduki beharko zenukela, oso zaila delako kirol hau eguneko egunean disfrutatzen hasteko, baina pixkanaka Iñigok ere ikasi du, así que Iñigo ikasi baldin badu, bakizute denek ikasi dezakezutela, eta gu pazientzia duen pertsonak era, jatorrak, eta listo. Pazientzia latza dute Aitor eta Davidek, irakasle zinobeak dira. Jaizkibelgo trabesia hori aipatu du Aitorrek, 2 egunetako, irteratxo hori beste ikuspegi batekin, hori ere alaxe gertatzen da, ez nolabait itxasotik ikusten dena oso ezberdina da kostatik, lurretik ikusten ohitu da garenarekin. Uztailaren 19 eta 20 egingo duzu horietako irtera bat, abuztuaren 23 eta 24 bestea. Itxas trabesia laburragoak ere, goiz pasakoak eta badituzue, hau Instagramen topa dezakezue, Kayak Basque Country kontuan, adibidez uztailaren 2an, 16an, abuztuaren 6an, 20an, iaia astero badaude irterak, eta bada ere eskimotaje ikastaro bat esku artean duzuena, hau ere esan beharra dukagu, nolabait jarraikortasuna eman nahi dion norbaiti bideratuta dagoela, eskimotajea piraguan itxian zoazenean, bolkatu ezkero, irauli ezkero, buelta ematen ikastea dela, oso erraminta garrantzitsua da kaiakean, baina zalantzarik gabe, pixkat kaiakean jarraitu nahi duen norbaitentzako zerbait da, ez? Pixkat espezifikoagoa edo. Bai, urbizitan batipat, urbizitan hori ez badakizu egiten ez zera inora jungo, bazen esatera, eta gaina arriskoan jartzen duzu zure burua eta besteak, baina itxasoko kaiakean ibiltzeko ez dain beharrezkoa, beste teknika batzuk bagaude reskatatzeko, zure burua reskatatzeko, así que, horrena da jendeak probatzera etortzea, eta gustuko ikusten berdin badute, eskimotajetako ikastarotara etortzea. Guzti informazio dena Kayak Basque Countryren Instagram kontuan topa dezakezue, baina esan behar dizuegu buruan zerbait balin badaukazue,
neurrira planak egokitzen ere ikaragarri trebeak direla David eta Aitor, eta norbaitek balin baduguran, gu lanean gara ez dakizen bat, eta baino batzuk hau, eta beste hau, eta zer egin genezake, edo nahi dugu hau egin, baina bidasoan barrena igual esperientzia gastronomiko batekin nahaztu, eta denetarik egiteko prest zaudete, eta egin dituzue horrelakoak, David. Bai. Azkotan gainera, agian egin dugu hor bidasoako jetxiera eta justo hor erdian dagoen txoko batean gelditu, sagardo pixkatatera, gazta, jan, edan, eta gero jarraitu. Bai, beraz, planak borobiltzeko aukera guztiak, Kayak Basque Countryk eskaintzen dituenak, guk Goiuri, igual itzorde egin barko du eurekin laizter? Hombre. Goiuri esan diozuen, darati bera jarri behar duzuela, eta auta beste. Ikasturtea maierako plan ezin Gu hemen dikan ez gara jungo fetxa bat jarri gabe, ez duk aukeratu. Ados, oraintxe egingo dugu hori, baina hemen komponente da gehiago sartzen da. Plan horretan, Goiurik salto egin behar duela piragua, itxi batean nonbaitetik hori esan diozue. Eta begiak itxita. Begiak itxita ez da baten garbi Goiuri baina. Ikusiko dugu. Ez, ikusi ez duz ikusiko. Entzuleok agur esateko ordua iritsi zaigu. Sunsets for Somebody Else Jack Johnsonen kantunekin bagoaz, iluna barak ikusi nahi badituzue, errekan bera jarri nahi baduzue, piraguaz gozatu nahi baduzue, jarri harremanetan Kayak Basque Countryrekin. Hementxe David eta Aitor, bikote, mila esker, eta jarriko dugu itzordu oraintxe ja Mikertik kanpo. Eskerrik asko. Mila esker. June Romateti barguren datorren aste lehenen arte? Bai, aste lehenen arte. Goiuri Zizarandia, bihar goizeko 10:05 hemen izango gara gure entzuleekin. Bigarren kafe hartzeko San Juan egun, betean nik ez dakit bizitza honek, zenbateraino emango digun, parrandaz parranda bizigaren honetan, baina tira, entzuleok. Saiatuko gara behintzat osorik iristen zuenera, zaindu asko, eta bihar arte. They got you running from this place. Now they're breathing down your neck. Your eyes look lonely in your face. I see you looking just out of frame. What is it pulling you there? 'Cause things can never stay the same. So what is keeping you here? No. Can this world not afford to sleep anymore? And oh, did your sheep stop jumping to grow out their teeth? I need a little something now. Every time you think, well, they'll be biting at your thoughts. And every time you blink, well, you'll be so damn far. But you are more than this. I know I've seen your face somewhere. Keep calm and bigarren kafea.